txorien ez. Gero eta okerra doa, ez dakit ja afektatzen hasi zaion, ero... Eguraldixa da, ja. Ez que eguzkixat, zuik ez toztazu udan ezagututa udaberrixan, ez que... Osa, okerra ora joango da? Ja, eguraldi hona azten danean nizkenaz umi moruan. Bueno, kaixo, txorien. Umiak eguzkiarekin oso nadia. Gaiz aldateko dugu. Serio, bai, Patri, serio, lanera, venga. Hau sukaldaritza programa serioa da, eta gaur kosina haukou bakaiaua, orburuekin eta hankalusiekin. Hau da, alkatxofak eta perretxikuak. Oso ondo. Orduan, ingo, bai, bakaioa, bai da, errezetia holan apur bat, bitxianik interneten topa dut, eta bitu, kosina hau baino lehen, hemen ingot... Olako, bueno, esperimentua edo. Vale, nirekin probatu behar duzu, ez? Hori da, da hona ataratzen bada, ba, eramango, taper moruan, etxera. Oso ondo, bikain. Bai, eta bitxu, arrautzau, naukan hemen, baina aldatu inbiot. Zezke, bakizu kontaktu daukotela. Eta pelota imarrizu arrautza gehiago jasotzeko. Oso ondo iruditzen zait, segi horrela, Patri. Nondi lortu dituzu arrautza horiek, Patrizia? Eske, Iñakik emozta garitakuak, ze eske ni bakizu oso pelotana zela. Eta orduan, beti, eramate ditut, ba, Madalena, kaietak, da horan, ETV-ko jendia iramatot. Ba, makiajik, garitako izak izan. Eta eman dozta arrautzak. Ni monta jartzen dizki bakarrik, bello. Zerbait eramaten hasi beharko naiz. Ikasi. Vale. Eta gaina, zigilua daukate, ikusten da, baserrikoa dira. Honek ez dauke inungo zenbakirik, gaina kolore desberdinetakoa die, zikintxu datoze kanpotik. Horrek, arrautza onak. Orduan, kontakotzu zeran ingoten dana. Holan, serio jarritu behar dut, bitarten? Bai. Vale. Lehengo ingot perretxikoak uretan jarri beratzen. Porrua berakatza eta tipulaka erregozikot ereinontzakin kasola handi baten. Bitxartian, arrautzak egosi eta gero arraina irinetik pasa, kosinauko eta gorde. Orburuak garbitxuko, safletan moztuko, arduak gehitxuko eta gero tomatia, piperautza eta arrain salda. Bertan, orburuak eta perretxikoak botakotzat eta bukatzeko gisatu horrei arraina eta arrautza egosixak sartukotzau eta zerbitzatzeko progresi apur batekin edo, bueno, gero ikusiko. Sartzen dut zagun. Eta hola xe? Titau. Titau, lanaba dau, Titau, lanaba dau. Ostra, zelan gabizen, Itzetik hortzera da, joateko moa, ni hemen bertzotan azteko, Aze parea. Bai, bueno, hemen txe, arrautzak egosten. Bai, jarrikotzat 10 minutu. Normalien hau itxen da, urotzetik hasitxa. Osa, ez irekiten azten danetik... Iñakinak hauek, baserrikoak ere 10 minutu behar dituzte? Nahi esan hauek ero besteak erositakoak denbora berdina? Iñaki, bai, 10 minutu. Berdin kosinatzen. Vale. Eta, beraz, hementxe denbora. Oso ondo. Eta gero, horrek, perretxikuak... Lehorrak ekarrituzu, ez? Ez die lehorrak, freskoa di? Ez, bai, freskoa di, baina... Bai, jasota da demoria. Bai, bueno, argaltsuak. Holandia. Eta, bai, Ankalusia Holanda. Ankalusia Holanda. Nik arrasten dian hori, sendejuela edo... Bai. Sendejuelak edo. Ni sendejuela bai entzun daukat, baina antza hemen marasmio jangarri eroi da... Marasmio jangarria. Bai. Ofiziala, eta, claro, esan zen, hankaluzea prestatu behar zitula, aurrena beldurtu nintzen, uste nuen niri jan behar ninduzula. Zeba gizuen ni baldaroi, naurtzen dudala. Ez, bueno, perretxiko hau, bakizu, zelai eta larretan da azten dela, gaina bitxia da, baina askotan, holako eraztunak moduan sortzen azten da. Bai, da izaten da gainera, uda eta udaberri aldera, ez? Bai, uda eta udaberriko perretxikoa. Askotan petzetan dugu, perretxikoa diela, udaezkeneko gauza bat, baina... Ez, dauze urtar ezberdinetakoak. Hori da. Hori, eraztunetan jaiotze hori, bueno, hor be pixka zorginkeri kontuak eta sartu dizkiote, eta hori, bueno, azkenean, esan duen izan duguna askotan. Perretxikoa dana da, sustar bada, azpiti doa, eta inguru hori behiltzen duena, eta, bueno, balen mitologiakin da, bueno, lotu izan diolako. Bai, gaina, bitxixa da ze, horrek eraztunak izaten die, perretxikoak ataratzen die holan borobil baten, eta barruan ataratzen den belarra, arraza trinko, eta tente. Bai. Gero belarra da, horrek, badauka, da horrek, horren eragile edo esaten da miselioa dela. Bai, bere hori da, bai. Bueno, kontua da, lehortuta eta erabiltzen dira da, hauek askotan, iten da lehortzeko normalean txapela erabiltzen da, morra moztu, eta ero batzuk zintzilikatu egiten dituzte ari batetik ero bestela paper gainean jarrita ere lehortu, nire nahiak ohitura hundia dauka perretxikoa jasotzeko, eta ero lehortzeko, eta gero hautza bilakatzen ditu, eta ero, bai, etxean izaten ditu, eta saltza bati nahi diola perretxiko zapori eman, ganetik botatzen diolan. Eta holan, lako, onjo kroketa batzui da holan, bexamela iteko hori fin be bai? Ba, betxo, nire urte ez zegoenean, anaian oparia izan zen, holako kutsa bat, eta ez dakit
10 pote ezberdin, perretxiko ezberdinena, zenean nahi olako gauzaina gustatzen zaizkio, eta frogak egitea, eta saltzak olako saltxeoa gustatzen zaio, eta perretxikotan asko ibiltzen da. Orduan, batzutan jasotzen ditu horren beste, aukera izaten duela lehortzeko, eta ero froga ezberdinak ez ditu, eta experimentatzeko zein ibiltzen du, nahi txikia. Eta ni ibilatzen dizkit. Orduan ekarreko izkizu, baina nik zuk esan dako, egin izan ditut bexamelak eta horrela, eta onjorik erabili gabe hau horrekin ja, bexamelak, keston, onjo zapori hartzen dut, eta ikusgarri geratzen dela. Beraz, ez da nik bakarrik erabiltzen dutela zu experimentatzeko. Zure familixan be? Nea nahiak ikesi zuen, soinketa, IBF egin zuen, irakeslea da soinketakoa, gimnasiakoa, eta ni hasi nintzen triatloiak egiten, 2000 urte inguruan. Claro, jente entrenatzaileak inibiltzen zen, da, ni nire anaiak hori ikasita badagoka. Bai. Eta esan Aitor, jarriko izkiazu entrenamenduak? Bai, jarri zizkian. Baina jarri zizkion ez dakit olimpiar jokoetara espero zuen ni jutea, ez dakit, ez da profesionalak ere zituzten iken denbora horiek. Ikastolan 15 urteko ikasleak desan zen, honek alperra de, honek ez da bingo, baina nahiakin probatuko. Nire nahixa erablikot. Egurre. Hementxe, arrautzak egosten dabiz. Eta ointxe ingo, hori, saltzian oinarritxa, saltzian oinarritxa, hemen, porrua, berakatza, eta tipula, holan, bitximoruan, ereinotza dauka. Eta ereinotza dauka hori. Eta lehen, alusinazioekin eta gabizela hori perratxikuekin gora, eta bera, ereinotzanik ikusi dut, edo irakurri dut, badala, ez da posointxua, baina, badauka holako gasen bat, ez? Alusinazioak zor ditzakena. Bai, horrezan dute kea erretzen baduzu, antzietatea erojetxiten dizula eta hori, baina kontuz ibili behar da, gehiagizkoa arnaztu eskero, toksikoa egi da, ez? Orduan, ez dakit hori hona izan aldan, bitu, nik badakit batzuk, lagun batzuk hor dago Durangon daukaguan nebera, mugarran azpian da, nebera lehen zan, nebera deitzen zaio, zezan lehen zulo bat, eta elurra botatzen zuten, isotza egiten zen, geruzak egiten zituzten, da hortik gero astuetan isotz blokea jaisten zituzten herrira, isotza izateko. Eta hori gaur egun da, refugio txiki bat, indute zuloa, berantzako zuloa, estali egina eta arrautza baten, olako formako hori. Tximinia, beko zua dauka, tximinia estabil oso ondo, eta badakit, ez da izer, eraman zituzten, moztu zuten ero, ereinotzan, errezuten ereinotza, eta erdi, mariatuta atera ziren, ez dut gorroki, eta hor, nik uste dut, egin zen keagatik, kea berez azkenean ez da ona, eta toki itxi batean, kea asko egiten bada, edozen ke delarik ere, ona ez da, kea arnaztea ez da ona. Baina, kasualitatea bai bota zituzten ereinotsan ostoak, eta gaur, irakurtzen da hori, ikusi dut, gainera, ez dala ke hori ereinatzana, ostoana ez dala ona. Orduan, ez dakit izan zen, kea gehiagi arnaztu zutelako, ereinotzanen ostoan hazielako. Hemen ez daue inugo kerik ingo, haue ataratzen da nonek ez tozku ingo alusinaziorik, momentuz. Beraz, horregatxik lasai. Honek jarraitzuko dau, apur bat erregozten, gorritxuta dauenean, gehitzuko zau, ardaua, tomatia, piperautza, arrainsalda. Baina, arrainsaldia, atzo, zigorrak erabilitzakoa zan, hau, kabrarrokaek eta inzauen fumet hori, orduan, hori, oskaiuan gorde ginen atzo, eta gaurko, prest. Horan, aprobetxo bitzen dugu bebaitxo horienen, egun batetik bestera, hori, jaki desberdinek. Oso, no? Bale, ontxe, bakaioak inaziko naz. Orduan, bakaioa itxeko, hemen txe aldoz egin, irinetik, arrautzetik. Pasa, nik momentuz irinetik pasako bebai, bakarrik eta frigitzu, beriotan. Bale. Ereinotza bebai, bada, pixkat, ez garaipenaren simboloa izan, da hor Grezian, antzinako Grezian, irabazten zuten eta ereinotzarekin egindako lako koroa jartzen zitzaion, erromatarrak ere erabili izan zuten, hor Julio Cesarren irudi hori burura etortzen zaigu, ez? Olako ereinotz koroa batekin, eta gero antza erabiltzen zen baita, etorkizuna irakurtzeko, erabiltzen zen, zutara botatzen ziren, ereinozan ostoak eta txinparta botatzen bazituen, zerbait ona esan nahi zuen, eta ez bazituen botatzen, esan ja inona, txinpartaik ez bazen. Hori nik uste dut azkenean,
trukoa izango zen, ez? Umelero botatzen baituzu ereinen zostoak ezutara, txinpartak bai ero bai ingo ditu, ezetasun pixkator baldin badao, eta lehorra bota eskero gutxi ingo ditu. Ez dakit, ez jakinduriatik. Zuek hor bestaldekoak baldin badakizu zerbait, txorienea bildu EITB.eus, idatzi mesez eta guri pixkat argitu gure bidea. Hone, hilen astu jat, gatza eta piper baltza botatzia. Habe? Eta, martxan, joango gara bakaia goitzen. Bueno, ereinotzakin bada hor, antzinako grezian, Apolo jainkoare tartean dagoen beste olako kondaira bat, hor dago, Dafna ninfa, ereinoz bihurtu esala. Dafne. Dafne esan, esan. Nik uste Dafne. Ne. Nuen ezautu, Patri, sentitzen du, nik denak ez ditut ezautzen. Hemen nauni. Bueno. Dafne jainkoz ninfa, ereinoz bilakatu zen, Apolo handik ies egiteko. Antzaniko kaparra astuna omentzan. Eta, erabak izuen. Dafneko itxaua. Hain astuna zen da, bera bilatu zen. Zingotziu ba. Ene. Bueno, hori aukeran esan duzu, arrautzetik begai pasatuta inaldala? Bai, hau eskenean, gero gixatuan sartzeko da. Orduan nindaike frigitxu, plantxan egin, ero gurosuna. Arrautzak, egin ja. Vale. Baina, baserriko arrautza dienez, lehen hau itxen hor. Eta ointxe ba. Inakina nahi da bien nahi ten dabe. Eta ointxe sartuko zau. Arraina joango gara, apurtxo bat. Kosinatzen emostrazu huelta paretxo bat. Bai. Hor erregosten da bisen. Gero, hor buruak aparte egosita joan behar dire, ero hemen egin da saltzan? Hor saltzan. Bera dana batera ingo dire? Hori da, orduan ointxe saltzian. Ja, erregositxa dauz nik uste dut. Bai, hemen, bueno. Betxo, ingo zau. Ardaua? Betxo, eta beltza, nik zuria erabiliko nuke olako errezeta batean. Bai, esango zute gisa. Bai. Zurixak inzan. Baina txorienen bakarrik baltza geratzen zan. Baina hau zer da, olako madeira, olako zerez... Portokoa da. Zerez ardau bat? Da, portoko ardaua da, txorienen zauerako. Orduan, errezta moldatuta dau gure baliabidiei. Betetan, ardo txurixa bazabola, baina bakitzu horrek arrato itxuak eta egoten dienak atzetik dana jaten, ardo txurixa bai, nik uste edan da bila. Zi, ez da geratzen? Biankako arratoiak? Horrek. Biankako arratoiak, bai, olakoak egoten di hemendik, Bai. Zingo. Ardo txuria, baita lurrundu iten eguraldi honarekin, eguzkiarekin. Lurrundu iten da. Eta jarriko zioten, lehunean zen, koiarana. Koiara jarriko zioten, txampainari jartzen zaio moduan, eta lurrundu ingo zen. Hori izango da, orduan. Bueno, hau, da alkola lurrunduta dauenean, ardauana, joango gara, geixau gehitzen. Ontxe, tomatia. Bai. Hau, tomate birrindu edo tomate saltxa, nahi dozuna. Jarri zeike. Etxeti daukotzona. Oso, no? Hau, eta piper hau zabe bai gehitxu biet hau. Vale. Orduan, piper hau zabe barrura. Eta gero, ze gehitxu biet hau, honei? Bueno, esan duzu arraina hor barruan doiela, eta baina hor burua lehenengo inbarko di, ez? Lehenengo arrain salda sartu biet hau. Bai, bale. Bai. Hau jongo gare, honei, buelti ematen lehenengo? Bale. Horre, Patri, segun esaten, bueno, gero udan guk berezi dugu moduan, oporrak telebistatik hartu gara, baina badago orain modan daudela podcasten, holan, errezetan inguruko podcastik ero badago? Errezetan Sukaldaritzan ingurukoak? Ez daki dauen, estatu batuetan eta bai, nik euskal deixan ez dut bapez ezagutzen. Hor merkatua da, gaur egun podcastak dauken zaiena da izena esatea, podcast ondo esatea. Baina askotan errepikatzen baduzu podcast, azkenean ikasten duzu podcast esaten. Bueno, hau digu kontaktua EITB podcasten, ez? Gainera, hemen egondako mirari, gidoilari bezala egondako mirarik, ontxe handauka EITB dauka podcasta, beraz. Arpa jotzen daukati idoiak eta berak, eta... Zagit, hombre, baina Julenek ondo hartuko zuen, kompetetzi izango ginen. Julenek ere, gure gidoilari Julen hor da, eta gaina tabakale eran da, David, Jor, eta... Gure gidoilari Julenek, badauka podcast bat, La Kage, deitzen da Lidia Lozanon omenez, eta bertan da, eurak nahi dago izan erreferentzia Euskal Maritxuen artean. Nor da Lidia Lozano? Nik olako, bakizu olako jente berezi ez dote zautzen. Da, beste kate bateko, Zigor Iturrieta.
Bai? Zeiten du, korrika egiten du. Korrika bai asko. Eta, bueno, hori biltzen da, tontak erixak ezaten. Gure moduen. Baina, meses, orduen ni ez. Broma da. Holako txutxumutxuetako personaia bat. Bai. Eta podcastka Julenena zer da, txutxumutxuen ingurukoa? Ez da, jorratzen daue gai desberdinak. Bai, baina horan, kotilloa da gustatzen jake. Eta zuri gonbidatu zaitu egia? Ni gonbidatu nauzete, bai. Ondeukan enaz izan, baina gonbidauten haute. Podcasta lehen, garai batean, oin ja ezberdina da, ez? Hasieran ezan hori irratietan emandako elkarrizketak, eta olakoan, oiek entzuteko, aukera moduan, oiek hor zeuden, ez? Podcastetan. Bai, ointxe zen irrati saioak bezala, ez? Azkenean, podcast bat da, ordu bateko iraupena daukie, media bezala batzu badauz, 2 ordukoak, beste batzu dauz 15 minutukoak, hola notizia motzak eta gaixak bebai die, danetari dago, azkenean irrati saioa da, batzuk bidixue daukie, nire gustatzen jatasko, ez da arrasatekoa dalako, baina, nire herrikide Ainoa Vitorian joko ona, ITB podcasten barruan badauena, da gaztean, niri asko gustatzen jat, dala podcast feminista bat, eta gura asko gustatzen jat, haitzen dago elkarrizketak Euskal Herriko emakume desberdinei eta oso guai dau. Da horrek, gaixak bebai, nik hor, entzun artxipelagoa, nik izan niko engantxauta, eta oin azken oin, ustut, biharren ez dutena, biharren denboraldiaz, ez da bakarrik, artxipelago, azkenean da, ipuin bat kontatzen egizan, baina efektuekin eta sartzen dituzte, hotzak, zaratak, ez da, ematen zizuen, pelikula bat ekusten barik, entzuten egongo bazina moduan, eta jenteak asko hori telebistarekin iten du, badago jente asko telebista piztuta daukala denbora guztian, eta ez duzetan ikusten egon behar, ez? Azkenean da, batzuk esaten da, ez konpainia bezala, baina nik errezeten dako zuk esan duzu, badauz errezeta podcastak eta igual egongo di, ez? Estatu Batuetan nik esagute dut, David Chang, dala, Amaika del Chan, hau karate, anaia. Ez. Bere errezetarik eta egin dut txorien, da, holako sukaldari oso famatu bat, eta orduan, berak badauka podcast bat, hitz egiten dago igual janari izan inguruan gehiago. Ez da errezeta saltzen nola inbaizik eta, venga, gaur, ez que errezetak espaitxuzu ikusten zaila da. Badauka, Xabier Gutierrezek badauka irratixan holako, holako satitxo bat, partekatze ditxuna errezetak eta politxe da entzuteko. Baina niri, ez dakit, ninaz gehiago txoriena ikustekoa da, hemen ez txoriena ikustekoa, baina hori, errezetak nik uste dut ikusin bidiela, oso grafikua dela. Bai, irratian, hainbat eta hainbat programatan, Euskal Irratian gaina, asteroko kolaborazioak egon dia errezetekin, eta izan, ez dakit, nik behintzat ulertzen ditut azkenean igual mundu horretakoa naizelako, ez? Eta ja entzun da nola ingo dan, eta nik uste gehienetan ondo azalduta egon izan direnak, hor jundan jente, hemen, nola da, Igor Arzakekoa, Igor Zalakainak egiten zuen astero, Pili Manterolakin batera, kolaborazio bat Euskadi irratian, Manu Etxesortukin, eta biak errezeta bana botatzen zuten, eta esan jarraitzaile asko zeuskaten, jentea gaina gero deitzen zuen, galdetzen zuen, eta dudak eta jartzen zituzten, eta ni gustatzen zitzaidan. Eta hemen hori zuk esan duzuna, honena Michael, Makaiauan inguruan, gaur Makaiaua daukagu. Makaiauan historia kontatzea, hemen, Bilbon badago historia kontatzen duela nola lehen Karlistak gerran, egon zan, bla, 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 bla. Eta, azkenean da, entzuten egoteko zerbait entretenik egigarri izatea, ez? Bai, hori da. Ez da, errezeta bat espreski, gero botalduz horrekin gainean da, betio, eta Makaioa aipatu dizuela, betio, Makaioa da pixkat, kipula eta pieper berde batzuk, erregozi, mamurtu hor Makaioa pixka bat, eta 3 barrotzakin tortilla bat egin, eta pom, sagardo kopa batzuk egin, zaude, sagardotek. Bai, ta listo. Holako errezeta errezak, saltzi, igual ez oso nitrogenoa hartuko dugu, eukingo dugu. Horan, pausu asko daukienak ez, hori gero esposo ikusten, testu, baina, lehengo sukaldaritza liburuek eta ointxe oitxuta gauz dana ikustera. Eta telebista saioetan bebai, txorien ikusten duzuen bakoitzean, zelan pauso dana kosinatzen dugun. Baina, eta ointxe liburutan da bebai, egoten die, errezta bakoitzan argazkisak, ez? Imaginatzeko zan gatu da. Ta pausuak askotan bebai. Baina, ikusten bozu, lehengo liburuak eta etzien, holan. Lehengo liburuak zaukien errezetian izena, holan laburpen txikitxo bat, oso laburra. Zien zehatzak, eta holan, izen zaben, eta holan ibiltzen zen sukaldia. Egozi horburuak,
egosita dut, labera sartu, labe ertainean. Zuia, labea, a ber, aizearekin. Baita, egosi zema minutu, ez otzuen jartzen, besta? Ez, egosi, frigitu, erregosi, ez denborak, ez ezer. Ez. Beraiek idazten zutenak, ulertzen zuten jendeak irakurtzen, bestaldean irakurtzen zegoena. Seguru garai hartan esango zuten, etxeko andre bat izango da, eta badaki nola egiten dan. Orduan, hori, eta bota irina behar duen enean. Eta, gara, bota irina zenbat. Horregatxik gaur egun amamei eta eskatza dutza zuenien errezetia horren izaten da. Eskatzen dotzuna. Eskukada bat. Hori da. Biko jarakada. Imagina binbioso. Bueno, hemen txenabil, orburu batzuk, alkatxofa batzuk, garbitzen. Garbitzen, bihotzak ataraten. Vale. Orduan, gero, xaflatan, xafla loditan moztu, eta gehitxuko barrura. Hau, perretxikuekin batera, hor joango da kosinatzen. Perretxikuak ja, betxue, beratu ditugu, jartu daue mami geixau, bebai hor geratu da zaukien, lokatza horritxuak eta... Bai, eta hori iragazita nahi izan ezkero, ikusten dugula, lehorra geratzen zaigula, eta pixkan luzatu nahi dugura, ur hori erabili alda baita nahi izan ezkero, iragazita noski. Hori da. Eta hau saltzia potentia errain baterako, hau... Bai, ez dakit norek asmatuko zabe, baina... Vitali, makaioa bada arraien artean, bebai nortasuna daukan... Nik uste onartzen dago. Arrain bat, ze bizkaitar saltza bera bez, eta suabia, Bakitzu lehen gugunean, batek esan zuztala? Zer? Bizkaitxar errezta pila bat itxen dagula da astigarrako bapes. Astigarrako ezer? Bai, hori esan zuztan. Baina, ez gu bizkaitxar saltz, ez, bizkaitxar errezetak ez, bizkaitxar saltza erabili izan dugu 3-4 errezetetan. Bai, baina... Baina, zuk ez hau, ez que nik, baneukan errezeta bat... Pike bat dago. Astigar saltza, neukan errezeta bat, baina galdu egin dut. Eta homen zan, bai, Santiago Mendiko hilarrak hartzen zituzten, gero hori egiten zuten olako pure bat usteot sagarrekin, horri gehitzen zioten sagardo pixka bat, gero hor urumeako ura gehitzen zioten gainetik, eta ez dakizea teatzen. Bueno, zuek aukitzen bozue, kritika hori daukau, ez? Orduan zuek aukitzen bozue errezetan bat olan astigarragakoa, zehazki, bidali email bat, txorien abildua itb.eus, eta engo, bertsio bat. Bai, mesedez, idatzi guzue. Hor, ni baneukan lagun sukaldari bat astigarrakoa, baina egia esan astigarran antza bakarrik egiten dute dilistak eta arroza. Brometan gabiz, hori da, zuzendarixa astigarrakoa dalako eta zirikatzen gabizelako. Abixatu lako, oza, nik serio hori. Ez que haber idatzi bidauen astigarrakako batek, igual azarre edo. Benetan, zerbait badao tipikoa, badao, eta astigarrak, bitu, iderrak astigarrakoak, Santiago Mendikoak oso ona dira. Ontxe da, sasoia? Bitu, oso ona dauzkate, eta, eingo du errezetan bat, horrekin ere bai. Astigarrako ilarrekin. Gero, hangoa izango den errezeta ez. Eta egia esan gero herri bat esateko, badago errezeta bat esateko, hau herri honetakoa da, ze bai dago esatea, hau da, iparraldean tipikoa da, Lapurdin osoikoa da, ero Nafarroako hegoaldekoa da, baina badago esateko bat, errezeta hau tuterakoa da, ero errezeta hau da Tolosakoa, badago baten bat. Arrasaten karapaixua itxen da, nik bakarrik arrasaten ezagutzo karapaixua. Bergarako reienuak. Bai. Tolosako honek tejak eta... Zigarrioak edo tejak. Bertakoak izango eta dira. Zega, hori... Auskalo, agian han inzien ezagunak. Hango gozotegi bat azizalako, errezeta zan, ez dakit, Irurako Jose Ramonena, eta Tolosan egon zan lanean, da erakutzi zion ez dakit hori. Herriko, egongo dira baten bat, seguruen badagoela bat ezatea bitu, hau, herri honetakoa da, eta bakarrik hemen egiten da. Bitu, Olarro sopa, Getaria Zumaia, berez gu Zumaia, ni beti Zumaia entzun dut, baina Getari niten da baita, baina Zumaia rabada, bitu, Olarro sopa, bai. Bueno, guk hemen baukau orburu sopa, perretxiko sopa, eta sopa lodixa eta potentia, honi utziko txau, 20 minututxo edo. Bai. Holan ez, apurtxo bat gizentzeko, da murrizteko, da kosinatzen joeteko gure orburuak, eta segitxuen etorriko gara, arrautzak zuritzen, eta bakaileua, ona sartzen. Osori doa, ero mamurtu eta bakaileua? Osorik. Bueno, hementxe gure saltatzua ja, honek beste itxura bauka, eta zelako ondo
usaintzen dauen. Bai. Honi, gehituko zau, bakaiagoa. Ni gaina, honaz, pentsatzen, Patri, errezeta hau berau, nahi dut esan, beste oiaskoarekin, ero moldatu ezkero, haragiekin ere, saltza ondo jungo zen. Bai, azkenien perretxukek eta orburuek die, ez? Guk arrain salda gehitxu dut zau, baina adibidez oiaskoekin itxen bozu, oiasko salda bat aldozue gehitxu, edo haragi bola batzukin, edo bai, nik pentsatzen ondo geratzen dara. Eta, hau azkenien da zaporiak nahaztia, ez? Bai, bakaiagoana, batzuk jarri dut holan gora begira, bestatzuk bera begira, eta arrautze gozixekin bukatzen da. Hau, bai izango zen, ez, holan, ez, garai batean, aste santurako, ez, holan, vigili kontuak eta aipatzen dienien da horrelako errezeta bat, ez, badauke pixkat danetik, oso, hidratoak ero ez teitxu sartu hemen, baina nahi izan ezkero ere hemen hidrato batzu sartu alkoen. Txitxirio batzuk egosi ditugula sal daiteko hemen bota, da txitxirio batzuk nahi gehituko nizkiok egosi. Txitxirio batzuk ondo onartzen dabe. Nik beti, eskeni arroz salian orduan. Arroz txuri bat bai, oso ondo. Hola negozitza daukagula. Baina bai, danetatik, azkenian honek protein asko dauka, arraina dauka, gero arrautze gozixabe bai, azkenien dauka, bai. Potente. Eta nutrizioak. Bai, bueno, ni bigarren errezeta ez dauka. Bueno, oiasko erabiliko dut, sartu alko genuken nire oiasko hemen, baina zerbait esotikoa, holan, hasi aldera jungo gara, eta ingo dulako. Bai, mutil. Bai. Hemen, papera kaldetzen gabi, zu asiara da nik errezeta tradizionala da. Bai, hori da, irekia gara, Patri. Bai, bagara, bai. Guri jateko kontuak, sinatzeko kontuak, ekarri eta prestatuko ditugula guk hemen. Bai, eta gainera, hasi bigara mugak holan zabaltzen apurtxo bat, ez? Beti Asia aldera goiez da... Ni hasi nahi zidazten Afrikako arrezetak eta Patri. Horregatik, Senegaleku bat irakurri dut, egin bizula. Bai. Así que, bueno, gutxinaka bagabiz. Hor gaina, badakizu, holako egia esan, nik Frantzian lan egin nuen, da frantzesak egia esan, ez dut ulertzen, baina kozina kontuak, bai, errezetak eta azkenean hori niko barruan geratu ziren, da errezetak eta frantzesez badaude ulertzen ditut, ez? Sukaldaritzako terminologia frantzelezez, kontrolatzen du pixkat, ez? Bai. Eta egia da, sartzen bazara sarean da holan pixkat bilatzen, Afrikako errezeta asko eta asko frantzesez badaude, ez? Kolonialismoa dela eta frantzesa asko hitz egitena, eta hala ere, bestela gaur egun ordenagailu guztiak itzultzailearekin ero badago aukera, hartu eta itzuli, eta han, errezetak gehienak hori bai, daukate, oiaskoa oinarri askotan, arroza, barazki ezberdinak, hor badaude yuka eta olakoak, eta, esan gaur egun gure fruta dendetan eta dendetan da olakoak, gero eta ohikoa bat dira, olako gauzak aurkitzea ere badago. Orduan, hemen esperimentatzea gustatzen zaigu, eta ez pentsa sukaldari izateagatik denetik etxean iten dugula, ez? Nik beti esaten duguna, hemen gara, gure etxean betikoa jaten da, eta zuen etxean jaten den berdina, koiarakoa eta horrela. Baina gauza berria probatzea gustatzen zaigu. Eta hortarako, internet ondo dago eta gaur egun elikagaiak ero osagaiak eta aurkitzeko, nik uste dut aste batetik bestera lortzen direla. Bai, lortzen dire, da gauza egitxuan daukotzu. Gainera, esposu zehose aurkitzen behi, internetera jo barik, zue, konfiantzazko pertsonak baldin badaukotuzue, arraindek izan edo frutaden datan da horan, eurei eskatu ze, eurek badauki aukeria horrek lortzeko, baina ez daue askotan olako gauza arrar hori ekartzen, ze gero esaten da, hau gero saldu inbiot, nik erosin biot nire poltzikotik dirua gaztau, da gero igual, ez to salduko. Baina baldin badakitxa, zuk erosi biozula, esan dakoa, eskatu. Gukor, badaukagu, Senegalgo, ez da, biru familiero bizi dira, horra badinon, eta nire bi semeen gelatan badaude, beraien semeak, apino eta esan da bestia, torreko jata. Izen berezia da bentsat. Eta pentsatu dute, gurekin desente egoten dira, eta imar dugu, bi aste barruero, Baskari bat beraien parke batean, eguraldi hona iten badu, ez da, elkarte batera jungo gara, eta beraieko sinatu behar dute, nik esan dira, ni laguntzeko prest, eta gehiago, esan dira, nik nahi dute egon zuekin, zukaldean, prestatzen duzuen bitartean, eta, dana emakumezkoak egongo direla zukaldean, eta, zer ikasten dudan, eta ikasten dudana... Zuk txorien ere. Ekarriko izu, noski,
Bueno, hau ikusten duzu, hau ja eina da, ikusi zelako itxura ona daukon. Apino eta zenabu. Lurren gelakoa da zenabu. Beitu. Bai. Beitu, politxak. Beitu, hau jarriko, igual, holan, bolti eman da. Jak. Hau ontxe garbitxuko, holan politxaua geratzeko. Eta hemen perretxikuekin, orburuekin, eta nahi dauka, purtxo bat, danetatik. Saltzea jarriko zagolan. Aragi boleen hori saltza marroiak ematen du. Atzo koloretaz hitz egiten, marroiak zer esate, marroiak niri gogoratzen dit errezeta, hau? Ahí está. Eta aragi boleen, okela marroi, nire bikotean amaman etxien ez da zen moduen, gixau bai, okela marroi. Okela marroi ez da. Gixau, ero txalma zaiai, okela maia... Edo biribilkixai, bai, ez? Biribilkixai egoten da... Baina, zer dago jateko, okela marroi? Okela marroi. Gure arrain marroi, hementxe, gure bakaiaua, azkenean orburu eta perretxikuekin. Honein, eta gura San Fermin. Holan, satitxo bat, arrainena. Beitu? Orburuakin, Gizuna dau. Beitu orburuak nola geratzen dien, suabe egin jaia, kosina eta saltzien. Patrion, hartuko dugu, esango dugu. Usainak ez zigun esperantza honegirik ematen hasieran, esan dugu. Ostra, usaina... Zazkenean, ereino zadauka perretxikuen usaina holan bebai fuertia, baina saporia kristona da, Bai. Ona. Oso ona. Ta ontxe segidan zaukau, esan dozu? Oiezkoa. Asi aldera daukau, oiezera. Maletitzen noia. Oilasko frigitua korear erara. Beitu. Eta zagatxe korear erara. Zer dauka saltzia korearra izateko? Espezie pila bat, kurratxanka saltza. Ziratza. Tailandesa. Soja saltza. Ja, baina nasketa hau egiten duzunean kombinazioa azukerarekin, estadiarekin, tomatearekin, jengibrearekin, baratxuriarekin eta soja saltzarekin bilakatzen da 100% korearra. Abitu, benakien. Bai. Eta han, eskolako aurrek ere badakite hola gertatzen dela. Zu igurtzen basara saltza horretan be korearra bihurtzen zen. Era bat, azten zara korearrez hitz egiten, polako arte martzialak... K-popa entzuten? Ez, hori. Ez pasatu, tia. Zein gozo. Nola egingo dugun. Oilasko iztarra, jengibre eta baratxuria tal batekin eta esnearekin estalita ontzen ordu betez. Frigitu ingo ditugu eta atera ingo ditugu. Eta hor saltza egiten jarriko dugu. Soja saltza, estia, ziratz saltza, tomate saltza, azukrea, baratxuria, jengibrea, gero oilaskoa bertara sartu eta egin da dagoenean sesamo hasi batzuekin zerbitzatu ingo dugu. Takin nola gatuko den. Ni gustoko zua. Ziur ondo eta goxo geratzen dara. Oilaskoa, Patri, modu guztien da, frigitu eta badago, beti ondo. Goxua geratzen da. Nik induana da, iztarrak erosi ditut, eta nik, ezurrak endu indiet, baina... Zuk endu dutzazu edo lan? Nik endu ditut. Nik azkenean merkeo ateratzen da, erostea oilasko iztarra, jutez arategira, eta oilasko iztarrak. Eskatzen bai oso harakinak, normalean, prezio berdinean ero bestela supermerkatu da, atera jute mazate, pixkat garestia ordaintzen da. Baina, denbora izan da, norberak eitea be, ez da ezer kostatzen da, bestela paparrakin egin aldo zu errezeta. Ni naiz oso paparzalea. Xamurragoa geratuko da izterrakin, ez? Kantzak itxau dauka eta geratzen da bebai testuria da askoz be suabiagoa. Paparra geratzen da apur bat lehorragoa. Eta nik azalakin egiten dut, beti. Nik azalaken du itxin dut. Gure etxian azala gustatzen da, kantz gehiago dukola, baina frigituta da kurruskarita geratzen da, eta gure etxian, gure umiak eta ikasi da bina da, lehenko, azala jatea. Azala gustatzen zaie. Asko gustatzen zaie. Gaur, zigorrak esan dauen moruan, erabili dau siratxa saltza. Eta siratxa saltza, Tailandian asmatu zen, siratxa izaneko herri baten. Da horregatxi da. Erriti datorri zena? Erriti datorri zena. Baina gero, Vietnamdar David Tram, gizon honek,
asmatu zauen olako saltza bat, eta hori hartu zauen inspirazio bezala, ez, Tailandean itzen zan saltza hau, eta estatu batutan, Los Angeles irixan konkretuki, bera han bizi zan, eta, bueno, saltza hau oinarritzat hartuta, asmatu zauen bat, azkenean azukria, ospina, piperminak, eta holan zaukan saltza oso pikante bat. Eta, bueno, gutxinaka joen zan, estatu batuak eta konkistatzen, hasieran esaten zaren zala pikante gisa. Nik ez da egitau dana aurreko lehengo saltza originala, baina hau egia da, onartu beharra dago, pikantea badala, Nik Patriren pikantometroa nirea baino... Batetik amarrera, 2 bat. Ez pikantetsua du, baina ez da holan gauza exageratu, Bueno, hemen baratxuria eta jengibre pixka bat, Ez badaukazu jengibre freskoa, hautzarekin inaldazu, Orduan, hauek, hemen botako izkigu, eta esnea bakizu egiten diona da, bueno, bigundu, pixka proteinak eta jan egiten dizkio, orduan, esne pixkatekin, hemen, estaliko dugu, eta utziko dugu, boixe, ordu erditxo bat gutxienez, eta ordu bete usten badugu, hobeto. Gero atera, lehortu, eta hau da emaitza. Hemen daukagu ja dagoeneko lehortuta eta garbituta. Ja, egon da, ordu terdiero, egon da, orduan, xamur-xamurra. Oiningo duguna da, hemen, nazketa bat... Nakartzotu ziratxia, buldatza batzut. Baina, badau pixka pikante ez, Patre? Badau pikante. Baina ez da exageratua, ez? Hori, nik uste saltzia, da oso tipikoa, zain marka desberdina dauz, baina danak jarraitzen dago estetika berdina, daukitzen dago kristalesko edo plastikosko botila transparentia gorri-gorrixa da saltzia, daukitzen da eta poia berdia, eta logo originala, beba izan, oiarra, oio bat. Beraz, behitxo, oio bat azidatxa. Ondo doaz, ez? Ondo doaz, igual izango zen, ez dakiz egaitxik izango zen, baina... Bueno, hemen, kaitiluka da bat, 1 gramo gutxi horrela, irina, iri normala. Hau, harto almidoia, beste 1 gramo. Hemen, legami hautza, koiarakada txiki bat, hauek. Hemen jarri, eta ingo duguna da, barkatu? Hau, naztu, eta hemen pasatuko ditugu gure oiazko pusketak, eta oliotan fregituko ditugu. Aterako ditugu, olioa hemen gehiagizkoa kenduko du, eta gero saltzako osai guztiak hemen jarriko ditugu. Egizan, errezeta hau, erreza da, eta goxua geratzen da, benetan goxua geratzen dela, eta ez dugu gehiagiz zikintzen, ikusten duzu, bueno, horre retilloa zikindu dugu, baina bestela, gehiagizko besta. Zitau baten itxen dela. Badau saltza pikanterik, ziratxa baino saltza pikanterik badau, Blair's 16 Million Reserve deitzen dan. Saltxa badau, hori da munduko pikantiena. Eta esaten dabe Javiek, enpresako Javiek esaten dabe, sartzen bozu pikante hori ikutu, saltza pikante hori ikutu. Eta begitxara sartzen bozu, segitxuen, joen bizarela ospitxalera, ze horrek, isa itxu utzi zeike, da erretzegatzu pila bat begixak. Eta gainera, itxen dutzu, esken niri hori pentsau jaia, sorakeri bat. Itxen dutzue, kontratu bat sinatzia, erosten dozunean saltza hori, kontratu bat sinatu diozu, eta saltza hori janda gero, itxen botzu olako erainen bat zure osasun... Sabelean zulo bat iten baizu, zuia sinatu duzu... Euren erantzunkizuna ez tala. Garbitzen di eskuak esaten dan bezala, da, ala, zuretzako gauzia. Orduan, zure erantzunkizuna da, saltza hori jaten bozu. Nik ez dakit jango nahuen, ez? Ez dauka dinugu biharrik, ez? Saltza pikante asko dauz, baina ezke hainbeste gauzakin kontra, ez dakit. Nik horrelako pikante batekin bai izan nuen esperientzia hori, Zerra? Bai, bueno, hartu, oiasko egaltxo batzuk, saltza hortan busti, eskua pixkat zikindu nuen, eta horrela eskura initzen. Hau gorri jarri zitzen. Bai, Gorri. Eta jaten oiasko, gaina, hori da, Durangon pitxopotean, arkarazon, oikoa da, eta ez dituzte egaltxoak, eta ero daukate bandeja bat, lakundia. Olen zegoen, oin ez da egoten da. Eta hor daude, saltza ezberdinak botatzeko, eta batek dauka, boligrafoarekin idatzita, kontuz, oso pikanteak, eskuan ora joaten da. Horretara. Danak, pon, eta bota genion, eta zerbitzaria beti ja, hori dastatzen duenean norbait, behira geratzen da, irriparreakin, eta esne botia eskuan daukala. Zegia da, eta ni, herri nintzen, azala,
urratu initzen, da broma gutxi. Arriskutsua da. Hore, nire koñatiak itxen daulan Irati tabernan, dala Arrasateko herriko tabernia betikoa. Eta han aukitzen zabien olako kakauz batzuk. Bai, honekin, wasabiarekin ero antzeko batzuk bade? Ez, wasabia batzuk ziela, bueno, extremely hot edo ez dakit nola ditzen zi, baina. Hot. Eta hor gainera, abixau barik jarten zabien. Hor, garagarduak eta kaineruen azpixan, hor bazen kakaoz batzuk. Eta nik badakot beti, igual oitxura txarra da ez, nik oitxuria bi dauzka txarra, bata txakurdanak ikutzeko, kaletin oien nien, hori txarra da, zakur batek igual eskako guztetan da, zaunka ingotzu. Eta beste oitxura da, ikuste duten dana jatie, pixa dana. Eta orduan, Inoz, taberna baten barran, egoten badik kakauez batu, eta baina eskukadi hartzen duzu? Ejan ingot, eta orduan, bueno, enauen sartu eskukadia, eta eskertzen dut, zeholan, batzu jan nauen, da, ostras, pedrin, ez duten dan bezala, da gero nire koñatik esan zuten, baina zema jan duzu danik, 3 edo 4, ez da, eske die superpikantia danik, jo, baina abisa, jarri hor karteltxo bat edo zehozen. Bueno, olako kakauez batzuk, ekarri zizkian niri, atxabaletako batek, adiranek, eta erabantzia honek duran horrabadinon denda, bizikleta denda batean, txorinen egon zen, lan egiten du, eta bere pasioetako bat bada hartu, eta horrelako hasi piper pikanten hasiak erosi, eta ero bere baratzean landatu egiten ditu. Eta horrelako kakauez batzuk, eta bera berdina dendanan, horrelako katillo batean, kakauezak ikuste dituzu, ostra, kakauezak, eta ikustezak geruzatxoa zerbaitena. Ra. Baina gero baukate adizio puntu bat, eskatzen dizu, bajaten duzu eta pikau eta, venga, beste bat. Ez, nik esaten otzunak ez, Ez, arek esabilen. Horra izien negaritxekuak. Vale. Bueno, hauek, dagoeneko frigitu eta oiniko diot, sartagi bertan, ontan bertan, kenduko diot, hemengo olio guztia, eta jarriko ditugu, saltzako osai ezberdinak. Gero honi, ikusten badugu urpixkat gehituko diogu, jarriko tura berotzen, eta ikusten badugu fina ero ez dala loditu, nahi beste, hartu eta hartu almidoia ere botal diogu, baina oin, ingo duna da. Txak, horrela? Eta hemen, soja saltza. Azukria. Txak, estia. Da gero, oiaskua horra gehitxu bezu, Gero oiaskua barrura doa. Estia, txak, tomate saltza, gure siratxo. Bueno, oiaskuakin bukatuko, eta oiaskua edo oio izatea beti, ez dakit, erlazionatzen da koldarra izateakin, ez? Bai. Oio gaixuek hori, ospe hori dauki, da, zeimikotza, oso bilurtiak diela, da holan. Baina, pertsonek bagu gure bilurrak. Ardixak oioa, baina beldurta izaba irutzea deni ardia. Bai, hori. Ardixak ez bada... Ez da esaten, zu ardi bat zara, zu oio bat zara, ez? Horrek bilurra ematen batzu. Bai. Zu zehotan zara oioa edo zehotek ematotzu bilurra. Batzu ematotzi publikoki berbaitxiak, beste batzu iztakit. Niri iuntasunak ematuz da gabak eta holan dagoenian lekuat oso bakartixa, daga badala. Niak ordatzen az, endala espaldi, nerabia izango nintzen, 16-17 urte. Eta joan nintzen nerea itxitxan herria Baiadolizera. Eta, handauka etxe bat, sin más, dauka etxe bat, eta herrixan ze biziko, 80 pertsona. Ez tia, hainbeste bizi, gutxi. Eta orduan niri, ematuztan bilurra, igual joetia bizilagun baten etxetik nire etxeraino. Joetia ze, etzauen inobez, gabien. Da niramak ez dut zan, nola eman behitzu bilurra? Ez da inobez, ez da inobez, da jende txarra irixetan edo igual geixau egongo da. Eman behitzu bilur geixau hori ez. Baina, adibidez, erromo nire usuan, gabeko laurak. Metotik etxera, ez da bilurrik ematen, ez dakit, etxiek ikusten dut, farolak, bata taberna baten, ez dakit, eta horrek ez da ematen, ez dakit, bakardadiak, mendixa da, igual zuk autokarabanien da zabizela hor, ez dakit nuna parkau da, hortik urten da txixain, ez dakit. Baina horrek ematen da jendia guri, ni Patri, goizaldeko 4etan 5etan mendirak horrek egiten askotan, frontal bat edikin da, jendiak galdera hori askotan, ez dizu beldurra ematen? Nor topatuko mendian, hor, goizaldeko 4etan, beldurra ematen dit, kotxeraino, nire portaletik kotxeraino, bate parrandan, ero ez da izan aurkitzen badut, ero, baina mendian ez dit inungo beldurrik ematen. Eta egia da hori, baina bai ematen dira beldurra itxaso zabalean, inor ezerrek usten ez dana igeri egitea.
Bai, ez dakit hor tiburun pelikula marrazoaren hortik datorrenero, baina, bueno. Horrek jozu traumia. Kontua da, guri, hemen, pixkat, pixkat botako du, findu ingo dugu hau, eta oin hemen izango dugu hau 5-10 minutu irakiten, sesamo hasi batzuk, eta jatera, ez dauka, ez da zer, ikusi, bueno, erraz izan da, baietz. Txano. Hau basan, Patri, zuk lehen esan dozuna, arroztxo batekin, aldamenean, zerbitzatzeko lan, solako saltza kontuak eta, arroz batekin. Bueno, hausai ederra daukagu hemen, eta itxura ere, onartu beharra dago, esente daukala honek, eta orain zaporea jakitea da. Hemen daukazue, gure oiazkoa, oiazko frigitua korearrera. Bitali? Nik hemen ikusi dosati bat. Zure tamainako, zuri deika ibili dan hori, ez? Bai, jarri osunetik platera ensatau nietako. Mukaukoa. Beroa. Txurieneko klasikoa, Bikaina, ona. Itxik gabe geratu. Berua. Oso goxua. Hau utziko ez da zu taperrein eroteko? Kauza ditako. Nongo zu? Que Donostin nau. Bale, zerbitzago. Bena. Eta zu lagunok, eintzazu hau etxian, eta benetan, goxoa geratzen da, erreza daiten, eta ziraz saltzaz baduko zu, lako saltza pikantetxoa, bota jose, baina ondo geratzen. Bierarte!